Arratsaldeon da ongetorri urteko lehenengo pleno honetan, urtarrileko plenora. Asteri barik hasiko dugu. Lehenengo puntua da abenduaren 16ko aktaren onarpena. Ados zarete? Bai. Baho batez onartuta geratzen da. Bigarrena alkatearen jakinarazpenak. Hirugarrena, Bergarako udalerrian garrantzi berezia duten eremuetan biodibertsitatea zaindu eta areagotzeko ekimenak sustatzeko eta lurzoru emankorrak zaindu eta babesteko eta hauen erabilera elikagaien ekoizpenera bideratzeko lurtzaileen erosketa. Udalak eintzun deialdi bat eta bideratzen zituen 30.000 euro garrantzi berezia duten eremuetako erosketaketxea, lursaien erosketaketxea, eta beste 30.000 lurzoru emankorra zaindu eta babestera. Bigarren lote horretarako eskaintzarik ez da jaso, eta proposamena da. Guztia, osea, 60.000 euro bideratzea mendi lursaien erosketara. Mendi lursaien eskaintzak 34 izan ziren, eta kontuan izan da 60.000 euro ditula udalak, proposatzen da 14 lursaien erosketa behin-behingo onartzea. Erabaki hori behin bertikoa bihurtuko litzeke, jabek aurkeztu beharreko dokumentuak aurkezten dituztenean. Horrez gain, proposatzen da, labore unitate minimora iristen ez direlako, lau parsela, 2 eta 2, elkartzea. Eta horrez gain, eskriptura publikoa egin danean, ondasuneri ezein gaineko zergan baja emango litzaike, eta udalaren izenean jarri, eta alkateari ahalmena ematea behar dien dokumentuak sinatzeko. Onartzearen aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Egoki egotea. Dudabarik, nik uste dut, helburua jakinekoa, esan dut, udal lursailak eta erosten dien berrixak erabilira konkretu batzutarako bideratzen dira, biodibertsitatearen aniztasuna eta herri lurretan sustatzeko, eta horretarako aurretik dauzkan baliabideak erabilia di, eta zentzu horretan jakitun zate, aurreko urtean esango nuke horren kudeak eta plan bat landu zala, eta kooperatiba batekin okerrezpanago kontratuta lanketa hori egin da dagola, eta hori udal baliabideekin kudeatzen dela. Egisa da, eta zorionez, badauzkagula eragile batzuk hortan laguntzen dozkuenak, eta aste honetan adibidez bertan, udal lursail baten landak eta oso itxura oso bat egin da. Orduan, bai baliabide propioekin eta bai elkar lanian saiatzen ga moduan alako eta bestelako lanetan, hori aurrera doiala eta politxo doiala. Laugarrena, erabilera anitzeko etxebizitzaren ordenantza aldaketa. Aldaketaren arrazoia da euskarazko eta erderazko bertsioa zetoztela bat eta berdin jartzea. 30 egunez jende aurran jarriko genduke eta inoak ez balin baluke zerre adiraziko, aldaketa behin betirako onartuta ulertuko litzeke. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Bosgarrena,
Etxeko laguntza zerbitzuaren finantziaziorako Gipuzkoako Foru Aldundia eta Bergarako Udalaren arteko hitzarmenaren luzapena. Hitzarmen bat sinatu zen bere egunean Udala eta Aldundiaren artean, eta zerbitzuaren finantziaziorako diru bat ematen zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak. Eta noen proposamena izango litzeke luzatzea 2025ko irailaren 30 arte. Eta erabaki izango litzake luzapen hori onartzea, horren inguruko hitzarmena onartzea, eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak? Aho batez, onartuta geratzen da. Bai. Hitzarmen honen harira esan, hau dela Aldundia daukan modua etxez-etxeko zerbitzua finantzatzeko, baina aipatzea nahiko ginoan olako eskumen bat, udalaren eskumen bilakatzen danean finantziazio propio batekin etorri biako zala uste dugula. Azkenengo urtietan finantziazio horren joera berantzkoa da, baina aldi berian eskaera edo demanda edo orduen eskaera bikoiztu inda. Kontutan eukitza oinarrezko zerbitzu badala eta gainera kostu handitza daukan zerbitzu bat, joera hori mantenduz gero zailtasunak euki leizke ero agertu aldia zerbitzu horren aurrian, ez? Orduan pixkat hori azpimarratu. Seigarrena, 2024ko udal aurrekontuaren 14. kreditu aldaketa onartuz, 2024ko abenduaren 16an emandako dekretuaren berri ematea da. Besterik gabe zuek jakitun izateko da, eta kopuru esan guztira 53.000 eurokoa. Zazpigarrena, diru laguntzen 2025-2027ko plan estrategikoaren onarpena. Kontu hartzaileak bere proposamena intzon eta antolakuntza batzordea ados azalduta proposamena da plan estrategiko hori onartzea. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 9 aldeko botokin eta 6 abstentziokin. Boto azalpenik edo? Bale. 8. Elkarkidetzako 2025erako ekarpenen onarpena. Baita antolakuntza batzordetik proposatzen du 2025erako kuotak onartzea. Proposamena hor daukazue. Onartzaren aldeko botoak? Aho batez? Onartuta geratzen da. Eskara eta galderen puntura pasa baino lehen, proposatzen zaizue beste gai bat aztertzea. Bergaran bizi den venezolar batek erregistroan proposamen bat aurkeztu zon, Edmundo González Urrutiak, Venezuelako Errepublikako presidenteak, pasaden urtarriaren 10ean egindako deialdearekin batekiko eskaera inez. Gai hori aztertzarekin, gai hori gaur aztertzaren aldeko botoak, adanak adose onda, baina aztertuko dut eta irakurri egingo dut. Edmundo González Urrutia, Venezuelako Errepublikako presidenteak pasaden urtarriaren 10ean egindako deialdearekin bat egitea eskatzen dugu Bergarako udalari. 2024ko uztailaren 28an hauteskunde presidentzialak burutu ziren Venezuelan. Carter Institutuak, Amerikako Estatuen erakundeak eta Europar Batasunak Edmundo González Urrutia aitortu dute irabazle. Akte frogatzen bai dute. Ordutik protesta masiboak ikusi ditugu Venezuelako kaleetan. Erregimenak indarra eta izua baliatuz gogor zigurtu dituen arren, Venezuelak tinko eutsi dio demokrazia eta askatasunaren aldeko eskaerari. Pasaden urtarriaren 10ean, Nicolás Maduro diktadoreak legez kontra Venezuelako presidente karguari zin egin zion.
Kuba, Nikaragua eta Kongoko ordezkarien babes bakarrarekin, eta munduko erakunde eta nazio demokratikoen gaitzespen osoarekin. Bergarako udalbatzari ondorengo puntuak onartzea eskatzen diogu. Bat, Nicolás Maduro diktadorearen erregimenak burutzen dituen giza eskubideen urraketak gaitzesten ditugu. Bi, erregimenak bahituta dituen 2000-tik gora opositoren, kazetarien eta funtzionarien askapena eskatzen dugu. Hiru, mugimendu, adierazpen, manifestazio eta prensa askatasun eskubideak errespetatzea exigitzen diogu Maduroren agindupean dauden indar armatu eta polizialei. Lau, violentzia, tortura eta beldurra alma politiko gisa erabiltzen ari diren agintariak, kargu polizialak eta militarrak nazioarteko giza eskubideen auzira eramatea eskatzen dugu. Bost, larderiazko erregimenak kontrolpean dituen Venezuelako konsulatu eta enbaxadek errefuxiatu estatusa duten venezuelarrei arazo politikoengatik zailtasuna jartzen dizkietela salatzen dugu. Zeo zer adierazten duzu, boskatu ingo du. Adierazpen hau edo mozioa onartzaren aldeko botoak? Aurkakoak? Aldekoak 6 boto izan dira eta 9 aurkakoak, beraz ez da onartzen mozioa. Bueno, jakitun gara Venezuelako egoera ez dela batere erreza, baina uste dugu Venezuelako herriari dagokiola gatazka politiko bideratzea. Beraien instituzioak baliatuz eta ezberdinen arteko akordioak lortuz. Baina horretarako, kanpoko esku hartzeak alde batera ustea ezinbestekoa dela uste dugu. Askotan Venezuelako herriaren interesen aurka doazelako eta barne gatazkak areagoatzen dituztelako. Esate baterako, ezarritako santzio ekonomikoek ez dute gobernuaren aurka egiten, herriaren aurka baizik. Gure ustez, orain ez da tentsioa eta konfrontazioa elikatzeko unea. Eta gaur hemen bozkatu den idatzi honek hori bilatzen duela iruditzen zaigu. Horregatik ezezko botoa ematea erabaki dugu. Orain elkarrizketa eta konponbidearen unea dela uste dugu. Venezuelako herriak egin beharko duena kanpoko ingerientziari gabe. Eta amaitzeko, munduko gainotzeko herri bezala, Venezuelako herriari elkartasun osoa adierazi nahi diogu eta gatazka politiko hau modu eraikitzaile batean konpontzeko deia egiten dugu. Bueno, EAJ-tik sinisten dugu Venezuelak eta venezuelar herri osoak demokrazia merezi eta zuzenbideko estatuan bizitzeko eskubidea daukala. Beren krisiak gainditu ahal izateko eta bake elkarbizitza eta operatuzenezko etorkizuna izan deixen. Venezuelan giza eskubideak defendatzea eskatzen dugu. Behin eta berriz urratuak izaten ari baitira, Nazio Batuen erakundeak eman dituen txostenetan jasotzen dien ondorioen arabera. Errepresio politikari amaiera ematea exigitzen dugu, bai eta herrialde horretako espetxetan legearen kontra atxilotuta jarraitzen daben preso politikoak berehala askatzia be. Bai gaurko zein uztaileko adierazpenek oinarrizko printzipio demokratikoen aldeko atxikimendua eta giza eskubide eta printzipio demokratikoen aurkaketako urratketak salatzia eskatu dozkue, ez krispatzia. Eta ez da ulergarrixa Euskal Herria Bilduk aurkako botua emon izana. Lehen printzipioa bizitzarekiko errespetua, violentzia arma politiko bezala erabiltzearen aurka eta opositoreak torturatuak izaten ari diela gaitzestia eskatu jau eta aurka bozkatu dozue. Bigarrena, askatasunaren printzipioa urratu dela. Oposizioko kideak atxilotuz, prentsa eta adierazpen askatasuna erreprimitzen ari direla eta mugimendu, manifestazio eta adierazpen askatasuna errespetatzen ez diela. Hau be, salatziaren aurka bozkatu duzue. Estatuaren errepresioa denuntziatu eta jabetza pribatua errespetatzearen aurka bozkatu duzue. Eta ez kanpoko injerentzia, ez blokeo, ez embargo, Venezuelan hamarkadak daroiaz, herriai espropiatzen eta moneta modu indiskriminatuan inprimatzen. Horrek eraman dau Venezuela pobreziara, ez inungo kanpo inzidentziak. Eta Venezuelatik
arrazoi hauegatik ies egiten daben jendiak, Venezuelak traidoretzat tratatzen ditu. Traidoretzat. Estatu Batuetan eta Europar Batasunean errefuxiatu estatusa emoten dutzagu jende honi. Zer esanik ez, botua emoteko eskubideaz. Azken hauteskundetan, Venezuelatik kanpo bizidien isa 9 milioi venezuelarretatik 2% bakarrik bozkatu ahal izan dago. Printzipio demokratikoa guzti zurratu. Zuek esate kapazak halako mozioen alde bozkatzeko ideologia balore demokratikoen aurretik jarri dozuelako. Gorrotoa instrumentalizatu nahian, ezkerretik ideia sozialistak eta Chávez, Castro, Ortega bezalako personajiak idealizatu dituzuelako. Diktadoriak diktadore dira, berdin dotza eskuindar edo eskertiarrak dien. Eta errelato ideologiko bat mantentziarren, elitzateke balore demokratikoen gainetik egon biako. Eta balore demokratiko honek, bizitza, askatasuna, jabetza, justizia, alkarrekiko errespetua, edozein ideologiaren gainetik jartzera gonbidatzen zaituztegu. Eskerrik asko. Beste guztien sartu barik, eskertuko batzuk ekepa, talde honen ahotan ez jartzeko esan estienak. Aitorrek indau defensa, eta uste dut esan dabela zehatik lagatzen den eta ez dan onartzen mozinua, eta esan dakoa bakoitzaren itzisen gainetik, bakoitzaren esan dakuei guztien zilegitasuna aitortu eta ez terjeberrat eskatzen dut. Bakoitzak esan dakuak zilegi aitortu eta ez terjeberratzea eskatzen dututara. Beste barik. Bueno, nik ez dut tergibersatu ez ebez. Nik zuen posizioa denunziatu egin dut. Zuek egon zate Venezuelan. Eta ziurtatzen hauteskundeak ondo ero zilegi burutu dien. Eta zorionak emon jatzue zuen kontu ofizialetatik Madurori hauteskundeak irabaztiarren. Egoten zate, bergaran bizi dien Venezuelarrekin? Segaitxik daren hemen? Segaitxik daren hemen? Beldurra daukela konsuladura jun eta botu eskatzeko? Aber nik handaukaten familiakin zeingo daben? Ez dut inungo hitzik tergibersau. Realidade bat plasmaudot. Eta zuek alderdi moduan, ideologia jarri dozue printzipio eta balore demokratikoen aurretik. Bai jauna, bai. Azkena eskara eta galderak. Beste ibarik bukatutzate mongo inuke planua.